Donapaleu manifestazio jendetsua egin dute asteburuan kanpoko hazkuntza biharko laborantza lelopean. Hegazti gripearen aitzinean frantses gobernua hartzen ari den neurriak salatzeko eta kabalak galdu dituzten azaleak sustengatzeko. Arratsaldeon ikusentzuleok, hauxe izanen da gure gaurko gai nagusia, baina aktualitatearekin lotutako gai gehiago ere jorratuko ditugu jarraian. Asteragoaz! Mila pertsona baino gehiago hurbildu ziren larun batean Donapaleura, ELB sindikatuak deitutako manifestaziora. Bigarren urtez jarraian, Frantziako gobernuak hegazti gripeari aurre egiteko ezarritako neurriak kritikatu dituzte. Haien ustez, sektoraren industrializazioa bultzatzen baitute. Orain badu bultadat mehatxupean girela. Dakizuen bezala behartzen gaituzte kabalak barnean atxikitza, eta guk errefusatzen dugu elberekin eta beste azle batzuekin. Eta erokeria baita ezin pentsatua guretzat kabalak barnean aztea. Beraz, alde hortarik deia hori salatzen dugu eta baita esperantzarekin, gauzak mugiarazteko esperantzarekin. Estatuaren egiteko manerak ez baitira onargarriak. Berriz ere urte guziz errepikatzen da afera hau, ez dute ezer ikasten aintzineko krisietarik, eta zoritxarrez gu gira biktima kolateralak afera hontan, eta espero dugu gu bakarrik ez, benen jendartearekin, konsumitzailekin, eta norabidea aldatzea erabaki politikoak ardaitezen, eta norabideak aldatzea industrializazioa horri. Adibidez azken horiek hil dituzten azken ahate horiek ziren Loizune herrian, horiek autartzikoa dira, egun batetik eta bukareraino serrian bertan hazten dituzte, baina zoritxarrez ziren herri hortan lau pabilloi edo ahaten galkatzeko, eta horietarat kanpotik etorri dira ahateak eta gaixorik, eta gero herri guziak kutsatu dute, eta hortako dugu gerten gu biktima garela, horien besten sistemaren gatik gure kidek hil behar izan dituzte ateak. Kasu honetan, beti aitzina etxaldeari buruz ari da. Bertan aurreko ostegunean 1100 ate hil zituzten, kasu batzuk atzeman ondoren. Biziki, gure ateak ordean ostegunean hil dituzte, ostegununtan 1100 ate, gure ekoizpenaren erdia. Biziki gaitza izan da, biziki bortitzaz, eta gure etxera jendira, eta ez dakit bortxaketak izako bat bezala, etxan txartu, dena garbitu eta berriz joan dira. Biziki gogorra izan da enetako eta ene sozioaren dako ere. Beharrik sustengoa baginuen ordian, egun hartan laborarizan bat urbildu ziren, eta egun ere unen beste jende ikustia biziki garrantzitsua da guretako. Laborariek salatu dute gainera azken 6 urteetan hegazti gripea 4 aldiz pairatu dutela, eta beraz neurriak zentzugabeak direla. Bai, garaian duela 5 urte nien nintzen hori instalatua, baina amaren etxaldean hori izan zen hiltze mehatxu bat, eta garaian oposatu ginen. Beraz, 5 urte izan zen, berriz izan da, eta berriz izanen da industriak hola segitzen badu, ez badu bere egiteko manera aldatzen, ez da atera biderik. Orain, haien lan egiteko modua arriskoan ikusten dute, eta irtenbideak eskatzen dituzte. Desberdintasuna onar dezaten, diferentzia desberdintasuna badirela gu, baserri betiko, baserri moduan ari girenak, kabala kanpoan eta hasiz, eta sistema industrialaren artean. Eta behaz, gero ondotik ere, reglamentazioa edo araudiak izan dizten ere diferenteak haientzat eta guretzat. Hori epe motzean, eta epe ertainean edo, norabide aldak gelditu behar da, industrializazioen prozesu hori gelditu behar da, hori beti gure kaltetan izanen da, eta hori herritarrak ohartu behar dira, hori zinez hemengo laborantza munduaren zata pozoia dira. Laborariek argi ikusten dute, haien lan egiteko moduak biziraun dezan biztanleriaren sustengua ezinbestekoa da, eta horregatik kolektibo bat jarriko dute martxan.
Egun hartzen gira beti ber sistema dela biktima. Gure sistema tipiak du beti pairatzen sail industriaren ondorioa. Oartiak gira ere gu bakarrik etzin dugula deusekin laborariak. Eta hortako da elkarte hori edo kolektibo hori sortuko jende guztiak barnean biltzeko, bai autetxiak, bai laborariak, bai herritarrak, bai hauzapezak denetarik. Eta gero manua dutenen gana joaiteko, indargiago gaiteko denbora hartan. Pirinio Atlantikoetako departamenduak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak mugaz gaindiko lehen aurrekontu parte hartzaileak jarri dituzte martxan. Horrela, bi lurraldeen arteko ekimen eta proiektuen garapena bultzatuko dute diru laguntzen bidez. Guztira 300.000 euro banatuko dituzte. Herritarrek nahi dituzten ideiak aurkeztu ditzakete eta gero haiek izango dira ere bozketa baten bitartez diru laguntza jasoko duten proiektuak hautatuko dituztenak. Laser eta Olanoren ustez aukera bikaina da desberdintasun administratibo edota kulturalak gainditu eta bi lurraldeen arteko lotura are gehiago indartzeko. Pottokaren feria antolatu dute asteburuan Ezpeletan. Urteroko zita honetan jendetza hurbildu da frontoira, hala ere usaian baino pottoka gutxiago izan da aurten. Eskaria bai, baina eskaintza txikiagoa da, hazkuntza ere kario baita. Salerosketez gain, Pottokaren feria topagune ere bada eta urteroko hitzordua askorentzat. Diabolo Kiwi taldearen musikarekin amaituko dugu gaurko saioa izan ere, asteburuan Leire Iribarne taldeko abeslaria zendu da autoistripu batean. Dirudienez Biarnoko Salieserritik hurbil Baionako noranzkoan zihoazen 3 autok talka egin zuten A74 autobidean eta bertan hil zen 24 urteko Lasako gaztea. Iazko irailean uingalduak diskoa atera zuen taldeak eta 2020an Piarres Lartzabal Kolegioko ikasleekin batera herri urratsen bideoklipa grabatu zuen. Eta Seaskak 50 urteak ospatzeko eginiko kontzertuetan ere parte hartu zuen taldeak. Hemendik doluminak senitarteko eta lagunei eta lurraman iaz eskaini zuten kontzertu honekin amaituko dugu saioa ikusentzuleok bihar arte.